ederra, polita, dotorea, pertsenta, pamposa, 11 modu daude norbere buruari apain dagoela esateko. Izan ere, hitz bera esateko hitz bat baino gehiago daude. Triste egon zaitezke edo penatuta, baina bi modutara egongo zara kopetio. Antzeman duzu ez da, gaurkoan sinonimoekin jolasean arituko gara. Az gaitezen, hitz eta pitz. Kaixo Alain, kaixo Manes, zer moduz zaudete? Ondo. Ondo, bueno, prest jolasteko? Bai. Ba, ongi etorri gure hitz eta pitz lehiaketara. Badakizuek gure hizkuntza oso aberatxe dela jolasean aritzeko. Eta gaurkoan sinonimoekin jolasean arituko gara. Zer moduz modatzen zarete zuek sinonimoekin? Ondo. Ondo? Bai. Seguru? Bai. Ba, begira, nik 3 galdera egingo eskizuet. Lehenengo biek puntu bana balioko dute eta 3. galderak 2 puntu balioko ditu. Hau da, urrezko galdera izango da. Zuek erantzuna dakizunean, pultsagailua sakatu eta lehenengo pultsatzen duenak, ba, erantzuna egingo. Bai. Bale? Prest? Bai. Ba, goazen lehiaketarekin hastera, hemen lehenengo galdera. Hauetako zein da goxokia hitzaren sinonimoa? Litxarreria, lizunkeria edo limurkeria? Manes? Litxarkeria. Zuzena! Litxarreria eta goxokia hitzak baliokideak direlako, zuek goxokia asko jaten dituzu, Ostiraletan. Ostiraletan, ez da? Ba, bera, nik ezagutzen ditut beste bi goxoki pila bat jaten dituztenak. Ikusi. Aizu, Xabi, nahikoa da, ez? Dagoeneko litxarreria pila bat janduzu? Zer diozu? 10 baino ez ditut jan bakarrik? Bakarrik? Gero, Xabeleko mina olima batzu eskexatu, Bueno, aien hauek biak utziko ditut, Ea ba, Manesek puntu bat lortu du eta Alainek oraindik ez. Baina lasai, goazen 2. galderarekin. Ea, hurrengo sinonimo hilarak 4 hitz ditu. Txikia, txikerra, kaskarra, zein da 4. Handia, lodia edo ñiminoa? Manes? Ñiminoa. Ñiminoa, zuzena da! Ea nola erabiltzen duten hitz hau gure bikiek. Ikusten duzu zerbait? Ez? Zuk? Hala, begira! Inorri bat, txiki-txikia. Ia, ñiminoa da baina, zen polita. Adibide bikaina bikote. Eta uste gabean iritsi gara 3. galderara, urrezko galderara, lagunok. Beraz, Manesek 2 puntu ditu eta Alainek 0. Baina, orantxe dator urrezko galdera. Entzun, zer esan nahi dut segapotoa izorratu zaidala esan nahi badut? Mugikorra izorratu zaidala, belarra mozteko sega izorratu zaidala, edo poltsikoa izorratu zaidala. Alain? Belarra mozteko sega izorratu zaidala. Ez da zuzena, errebotea! Poltsiko zela zaidala. Eta ez da zuzena! 3. zen zuzena, mugikorra izorratu zaidala. Segapotoa eta mugikorra sinonimoak baitira. Ba, gure bikiek hitz hau oso ondo erabiltzen duten adibide bat jarri digote. Begiratu. Ora, hemen zaude, arratsalde osoa darama zure bila, ez dizkidazun besoak erantzun? Bai, barkatu, segapotoa izorratu zait eta... Ba, berri bat erosi beharko duzu, Berria, arratsalde bikaina pasegut, baina mezurik gabe, inork ez dut molestatu. Honen bestez, puntu gehien irabazi duen lehiakidea da... Manes! Zorionak! Bueno, bikote, bikaina ditu zarete, biak, Gustu egon zarete? Bai. Bai. Ba orain, joan horretik mesedetxo bat eskatu behar dizuet. Zuen euskarazko hitz gustukoena idazteko eskatuko dizuet eta kutxa honetan sartu. Bai? Bai. Ea ba, pentsatu eta idatzi hortxe lasai. Prest? Bai. Ea Alain, zein da zure hitza? Kaixo. Kaixo, oso hitz polita, sartu hemen. Eta, hemen Manes, zein da zure hitza? Egun. Egunon! Beira, zuenak ere sinonimoak dira, ez? Kaixo eta egunon. Ba, hemen txegordeko ditut mimo handiz. Eta mila esker gaurkoan hemen izateagatik. Iepa, hau zuek, agurtu txekoak, beira. Agur!